Zer da kutsadura digitala? Nola funtzionatzen du algoritmo batek? Eta zer ordezkatuko du adimen artifizialak? Zein eragin izango du teknologia horrek gure hizkuntza ohituretan? Galderak erantzuteko. Etorkizunari begira jartzeko. Eta buru jabe izateko beharrezkoa da gaur egun baldintzatzen gaituen teknologia ulertzea. Ulertzeak ondo ulertu. Ulertzeak? Ulertzeak? Ulertzeak ondo ulertu. Ikusgelak eta Badalabek sail berria jarri dugu martxan. Urriaren 17an lehenengo atala.